dut sorgin hori aguantatzen. Ze sorgin? Hane, Beñat berarekin dagoenetik asko aldatu da. Gaur da txapelketarako partida, ea ez gaituen botata uzten. Ai, landa. Hainbeste daukaz ikasteko? Neska horrek lamurra dauka, eta ez zaizkio mutil izerditua gustatzen. Chanel 5 jartzen du ohera joan aurretik. Zer da hori, telebista kate bat? Non dago Aitor? Hori, non dago Aitor? Horentxe etorriko da. Meloia ze gozoa? Zelan da? Meloia jaten neskez bezala? Ui, begira neskak, bi kabernikolek alde egin dute Santi Maminetik. Dice? Begira, txikito, hitz teknikoak alde batera utzita, benetako gizonek aragie jaten dute. Gazta, txorixoa... Baina ez arrainik. Ez barazkirik. Eta ez frutarik. Venga, bueltatu Santi Maminera, antxe dago zuen lekua. Zuk esan nahi duzuna, baina guk gizonen mobidea jate ditugu. Eta zuk... Zuk ez duzu horretarako ere balio. Ez dudala balio? Ez du merezi, bakizu nolakoak diren. Nik denetik jaten dut. Gizonena, emakumena, umeena eta batzuetan baita txakurrena ere. Eta zuek baino gehiago. Gu baino gehiago? Ze, apustua luzatu nahi? Aukeratu zuek zer jan behar dugun? Harriak, hormigoia, hiltzeak... Niri 5. Badakit, ea zeinek txistorra gehiago jan. Ados? Ados. Nor lehiatuko da nirekin? Espeak botako dituzu gaur. Begiratu atea. Ziur hori dela baldarren platera? Noski, nirea plater txuria da. Ederra jarriko duen aurpegia. Azkar! Mexican extra hartzi hot chili picante operazioa bukatuta. Bazen! Begiratu zukatea. Zein zen landaren platera? Txuria. Benetan beharrezkoa da? Irabazine ez du ez? Noski. Orduan paz. Aztelena, kaiondoko alzerra lanik ez egiteko ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera. Asteartea, euria goizizpera, guztiko ez bagara, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera. Aztazkena, osabaren ezkontza berak nahi baldin badu ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera. Osteguna, amonaren eguna, hori ospatutzeko ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera. Ostiralak, aginetako mina, aspirina hartuta bagoaz zoera. Ezkoaz lanera, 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 ezkoaz lanera. Larun bata,
egun erdiko lana, egun erditxogatik ez goaz lanera. Ez goaz lanera, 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 ez goaz lanera. Ta igandea, ta igandea, ta igandea, igandea. Igandea, lantegiak itxita, lan egin nahi baina ezin joan lanera. Ez goaz lanera, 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 ez goaz lanera. Astelena. Aste artea. Aste azkena. Igandea, ez goaz lanera. Zera, aurpegia zikina duzu. Beno, ni aneren bilanoa, logenan gelditu da. Gauza hauek kume kontuak iruditzen zaizkio. Gero arte. Agur. Aupa irati. Ze, noiz emango dira aukera bat. Gorka, zenbat aldiz esan dizut ezetz? Ez dute txiko baietz ezan arte. Beno, zergatik ez? Orduan bai? Bai, aukera bat emango dizut. Ordu erdi barru zubian? Ados.